Iruñan Sanferminak dira, baina aurten hoi baino goizago ospatzen dira Baionako festak gaur bertan hasiko dira. Gaur hasi eta hurrengo 5 egunetan uztailaren 13 arte Baionako bestak ospatuko dira. Irekiera zeremonia 5etan egin dute eta besta alternatiboa 7etan hasiko da. Laster beraz? Bai, oraintxe 6:27, ordu erdi pasatxo barru hasiko dira eta besten baitan euskal kulturaren aterpe bilakatu den karrikaldia egingo dute eta nobedade mordoarekin datoz. Beste buruz hitz egiteko bestaldean dugu Lukas Iriart. Lukas, arratsaldeon. Arratsaldeon, espero ongi entzuten zaidala bakatu balintza hoberenak. Lasai, entzuten zaitugu bai. Bueno, Lukas, gaur hasiko dira festak, azkenean iritsi dira, ezta? Hori da, hor giragu besta alternatiboak antolatzen azken 4 hilabetetan eta azkenetik muntaketa egin dugu Patxa plazan eta jazten gira hemenik ordu erdi batera, guk egiten dugu gure irekidura alternatiboa hemen arratsaldeko 7etan, txupinazoa botako dugu eta jasiko dira ja. Eta nola antolatzen zarete besta alternatibo horiek egituratzeko eta antolatzeko? Hori gazte asambladak, Baionako gazte asambladak antolatzen ditu. Bakotxak ardura ezberdinak baditu urtean zehar eta azken egunetan eta azken hilabeteetan asamblada guzia implikatzen da eta haratago ere, esan behar da 5 egunetan zehar txosna atxikitzeko 100 laguntzaile baino gehiago hurbiltzen direla gure laguntzera. Horrek erakusten du ere herriaren babesa dugula eta Ipar Euskal Herri osotik aldu dira laguntzaileak, beraz hori eskertzeko da. Voluntarioen lana beraz oso importantea da, eta zuek egin duzuen egitarauari begira jarrita, ikusi dugu kirol ekintzak baditu zuela, gastronomia ere hor dago, ze gauza gehiago antolatu dituzue? Denetari badu guk kontzertuak antolatzen ditugu egunero, eta egun bakotxak badu tematika bat, beraz gaurkoa justu irekidura izanen da, eta gandotik kontzertuak izan direla, 3 kontzertu. Ostegunean izango da bertso saioa, bakatu ez, aurren eguna, beraz gaia elkartea etorriko da eta proposatuko du aurrei, familiei, errikirolak entxatzea. Izanen da ere argi jasotzaile eta eskolarien demostrazio bat. Izango da denetarik, ostiralean gazte eguna da, pintxoekin, Patxi eta kompainia etorriko da animatzera. Larumatean ere izango da denetarik eta igandean izango da personaldeko bazkaria. Beraz horra. Lukas Iriart, azken galdera egingo izugu horari ginen gune euskaldun bati buruz hitz egiten, ez dakit gogotsu ote zaudeten bestak hasteko eta barruan murgiltzeko. Bai, bakatu emoztunagatik. Bai, oso presgira eta oso gogotsu bestak hasteko. Aurten gainera gure irekiduran begi kliska bat bakatu egiten diogu Iruñari. Gominatu baitugu Baiona Palestinarekin elkartea, eta beraz irekiduran guk ere Palestina izan dugu ipagai, eta hori izenez bihotzez egiten dugu, eta bizikiko gutxu gira irekidura hori ospatzeko. Bai, eta okarrez palima gaude, Baionakoak ere Iruñan izaten zarete, beraz hor senietze politi bat izaten duzue joan etorrikoa, bai festa batzuetan, eta besteetan. Lukas Iriart, benetan eskerrik asko gure deiari erantzuteagatik, eta gozatu festetaz, gozatu benetan, eta aldarrikapenak lago izetara zabaldu daitezela. Eskerrik asko. Mila esker. Eskerrenit. Aio, ongi izan.